Bueno, bertze behin hemen arrautzen dauzue, ikusten duzuen bezala, Irumuga Park kartel honetan nago, horrek erran nahi du, hau ikusi dut, mendian gaude, zer izango ote den, pues, gelditu nerekin, hemen hitzordua egin dugu Julenekin, eta berak esplikatuko digu, azalduko digu, pues, hemen erran dizueten hau zer den. Ze xehetasun ditu, nola sortu zen, nola mantentzen duten, eta nola arrautzen aldu zuen. Orduan, denbora galdu gabe, pues, ikusiko dugu aber zer komentatzen digun, eta espero dut gustoko izatea. Así que etorri nerekin. Bueno, Julen, eskerrik asko nerekin hemen egoteagatikan, uste dut leku berezi batean edo arrautzen garela, zuretzako pentsatu nahi dut denbora honitz pasatzen duzun leku bat, pixkot kokatzeko, lekun berri eta Huitzi tartean kokatua gaude. Hori da. Eta ikusten dut, bueno, pues solako kartel ondo baten gaudela, irakurtzen dudanagatik, Irumuga Park, bueno, aldez aurretik horretan sartu baino lehenago, zure burua aurkeztu, nortzara, nongoa zara eta zer egiten dugu hemen. Bai, bueno, hemen ikusten dugu Irumuga bizikleta parkea hasten dela, mendimalda honetan, Lekunberri ondoan gare, bai. Eta bueno, hemen bizikletarako parke berezi bat da, jaitsera desberdinekin, bai, eta bueno, ere trebezi desberdinak entrenatzeko eta hori da. Orduan, bueno, parke hau jaio zen duela urte batzuk. Parke hau hasi zuten hiru lagunen artean, pixkate jaitsera eraikitzen. Bai. Eta orain arte mantentzen dugu, konponketak egiten dugu, eta ere auzolanetan lanak egiten ditugu eta aurrera ematen dugu parkea, bai. Zu izatez nongoa zara? Bai, ni Anue zonaldekoa naiz. Bai, eta onaino etortzen naiz pixkat mantentze lanak eta egitera, hori da, parkea aurrera ateratzeko eta guzti bai. Badakizu zergatikan irakurtzen dut, Irumuga badu zerikusia, Irumuga zergatikan izen hori, badakizu nondikan heldu den izen hori? Bai, handikan doa. Hemen daukagu mendi tontor txiki bat, Irumuga izenekoa. Bale. Eta ere daukagu muga hauek Huitzi eta Larraunen artean, hemen Lekunberriko terrenoan. Ordan handikan doa. Hortikan heldu da. Guazen pixko bat, erranduzu auzolana eta hiruk hasi zutela hau eraikitzen, baino pentsatu nahi dut, honen hau dena aldez aurretik proiektu bat edo presentatu zela, egontzela edo finantziazioa edo zeinen artean edo norrek laguntza egin du hau dena egi bihurtzeko. Bai, hori da. Hau hasi zen pixkat hiru lagunen artean, biraka bizikleta dendare apoiatu zuen hasieratik. Eta ere udalaren proiektua da. Orduan, urte hauetan ere sartu zen Orbeak, bizikleta marken, eta ere diru laguntzak lortzen ditugu, udalarekin ere proiektua aurrera eramateko, jaitsera berriak egiteko eta Pentsatzen dut, horrelako bike park hau, mantenu aldetik ere lan haunitze egongo dela horratzetik ez bakarrikan etortzen diren bisitariak onat hau disfrutatzeko ikustea ibilbidea kondizio honetan atzetik lan handia izango da, ez? Hori nola kudeatzen duzue hau mantentzea baduzue egutegiren bat edo duzue hilabetero hau mantentzeko, elkartzen zarete lagunak, auzolanean egiten duzue, nola kudeatzen duzue hau? Bai. Gehien bat, prestatzen ditugu pixkat jaitsera berriak edo nola garbitzeko, peralte batzuk konpontzeko eta estrukturatzen dugu pixkat urte osoa. Hori uda banatzen negutik eta non dagoen lurra hobeto lantzeko. Eta gero ere auzolanak egiten ditugu denon artean, lagunen artean eta orduan
pixkat ibiltzeko egun batzuk ere bai pintzen ditugu, bai, kedada moduan, eta... Pentsatu nahi dut, negua urtaro bezala euri haunitz egiten duen urtaro bat denez, ikusten dugu hemengo gunea ezea dela, eta horrek ere udarakin konparatuz ere, baliteke ibilbidea gehiago sufritzea, ez, negu aldera. Hor ere neguan erabiltzen duzue, igual, bisitari gutxigo etortzen die igual neguan, ez, batez udaran, igual, eguraldiagatik ere, hau berez denantzako idekia dago. Bai, neguan gutxiago erabiltzen da, eta ikusten dugu, bai, nola daude bizikletak pixkat lokatzarekin, eta putzuak daude ere bai, eta bideskak bai zorratzen dira gehiago, bai. Baina, bueno, uda tartean, bai, hobeagoa dela, bizikleta azkarrago ibiltzen da, seguruago da ere bai, eta bueno, jende haunitze etortzen da onaino bai. Urtean zehar antolatzen dituzue hau berez idekita dago urte guztian zehar? Hau libre dago, etortzen alda, edo zein etortzen alda honetaz baliatzera, edo pasabar da nonbaitetik edo horrelako, ez dakit nola erran, etxe batetik edo zuk hau erabiltzeko baimena eskatu behar da, edo nola funtzionatzen du bike park honek? Bai, hau berez parkea Lekunberrikoa da, bai, baina publikoa da eta denontzat prestatuta dago. Orduan, bueno, arau basiko batzuk bai daude, kaskoa erabili, bai, bizikleta kondizionean eramatea, ere bai, kasua egitea seinalei, eta, bueno, bideskatik ez ateratzea, bueno, mendia errespetatzea, hori da. Baina, bueno, denontzako da, eta hemen plaza hola ondoan gaude, eta, bueno, hor disfrutatzeko. Pentsatu nahi dut, bike park, bueno, Irumuga bike park honek ekartzen duen bisitariak ja espezifikoagoak direla, ez? Adibidez, plaza hola erranduzun bezala hemendikan pasatzen da, hor ibilbidea suabegoa da, familia artean ibiltzeko gauza bat da, baina uste dut hau honetarako ere, hau bertzelako bisitariak ekartzen ditula, ez? Da espezifikoagoa da, ez? Hori da. Azkenean enduro, trail, bike park bat da, ez? Eta orduan, bueno, sartzen dira bizikleta elektrikoak, bai, enduro bizikletak, trail bizikletak, eta, bueno, pixkat, bai, mahai handiago batean ibiltzeko, bai. Ikusten dut, zure bizikletare berezia dela, ez? Hemen ibiltzeko, kasu honetan, bizikleta elektrikoa da, erranduzun bezala, elektrikoak ere bai onartuak daude hemen ibiltzeko, eta, bueno, nik erabiltzen duten bizikleta ez dakit egokia izango litzateke, kasu honetan ere bizikletak suspensioa dauka, pentsatu nahi dut, igual honen ezaugarrietako bat da, igual bi suspensio izateko bizikletantzako gomendagarria dela, ez, hemengo bike park hau. Bai, bizikleta hauek bai prestatuta daude, terreno pixkat tekniko batean ibiltzeko, bai, eta bueno, bi suspentsioetako bizikleta hobeagoak dira, bizikleta elektriko bat ere bai lagundu aldizu igoeretan, bai, baina bueno, beste bizikleta batzuk horlakoak bezala, bai aldira hemendikan ibili, bai. Erranduzu Orbeak ere kolaboratu duela hau egi bihurtzen, zure bizikleta ikustu dut ere bai Orbea markakoa dela, eta, bueno, hor gelditzen da. Eta, Julen, pixko bat, ja pertsonalki zuri galdetzeko, nondekan etorri zaizu zuri bizikletan ibiltzeko afizioa? Ez dakit, afizioa izan da, ofizio bilakatu da, edo ofizioa, bertze ofizioa duzu, eta zure denbora librean bizikleta da zure bide lagun. Bai, bueno, berez afizioa txikitatik etortzen da, bai, txikitatik lasterketetan aritzea, menditik ibiltzea, eta bueno, orain ofizioa bilakatzen dago, bueno, hor gaude, bai, bueno, mantentze lan hauekin, saiatzen pixkat, bai, zabaltzen, beste bai park batzuekin ere bai, bueno, lan hauek sustatzeko, eta orduan, bueno, egia da, bueno, urteetan zehar eta handitu dela, bai, eta, bueno, hemendik aurrera ikusiko dugu. Nola hori galdetu behar nitzun, etorkizuna nola ikusten duzu, pentsatu nahi dut hau, hasiera batean norbaiten proiektua zela eta gaur egun egi bilakatu da, baina etorkizuna begira, badauzkazue proiektuak honekiko hau zabaltzeko, hau handitzeko, bertzelako ibilbideak, eta guain solastuko dugu, hau, bueno, etorkizuneko proiektu hau erranta gero, ja sartuko gara pixkoat nola
zer den, nola sailkatzen Bai. dituzuen hemengo ibilbidea, baina erantzun galdera hau, ze etorkizuneko proiektua daude hemen Irumuga bike park honetan, badago zerbait ere pentsatua dagona egiteko? Bai, hemen dauzkagu planak hurrengo urtetarako, parkea pixkate zabaltzeko, handitzeko, eta bueno, gaude leku privilegiatu batean, ze Basaburutik oso hurbil gaude, Leitzatik ere oso hurbil gaude, eta bueno, azkenan parke hauek handitzen ari dira, eta elkartzeko asmoa ere badugu, bai. Ze Basaburuak ere berak badauka bere horrelako antzekotasun bat sortua dagona, eta pentsatu nahi dugu azkenean beraiek ere bai laguntza hori ere eskaintzen dutela, eta horrela ere sustatzen alduzue hemen bertako turismoa eta ekonomia. Erran dugu eskualdean herri txikiak daudela, eta horrelako gauzak egotea baliogarria, aberasgarria da hemengo ekonomiantzat, eta pixko bat mugitzeko. Goazen pixko bat esplikatu nola funtzionatzen du, erran duzu, ibilbide diferenteak daude, nola funtzionatzen du norbaitek ez dunean ulertzen zer den bike park bat? Nola zerrekin konparatzen alko genuke? Bale, gehienetan izango ditugu kolorezko seinaleak, ez da? Eta bueno, ohikoenak izango dira urdinak eta gorriak, ez? Orduan gorriak izango ditugu jeitsiera horrela zailago batzuk, ez? Eta bueno, urdinak pixka bat errazagoak. Ere bai ditugu jeitsiera guztiak izen berezi batzuekin, bai, hemen ditugu Erensuge jeitsiera, Lamia jeitsiera eta Tartalo jeitsiera, bai. Hori da, euskal mitologiakin lotutako izenak dire, eta pentsatu nahi dut horrekin ere baliatzen aldugula, etortzen dien txiki horiek ere bai, kirolaz aparte eta bizikleta zibiltzeaz aparte ere bai, izen horiek badutela zergati bat, eta azken finean ere sartzen aldiogu ere antzinaroko historia, mitologia, eta nik uste hori ere bai aberasgarria dela. Zerbait gehiago aipatzeko hauen xehetasunari buruz, pentsatzen dut ere eski estazio bat bezala, ez? Funtzionatzen dela más o menos koloreka, zailtasunagatik, hor ere bisitariak berak jakin barko du bere maila zein den, ez, onat sartu baino lehenago. Hori da, pixka bat dauzkagu gure parkean zehar seinale batzuk, pixkat indikatzen gure zonalde teknikoak edo, ere bai kolorekin seinalatuta, eta bueno, dauzkagu zonalde honetan dago salto bat, ez, kontuz. Orduan eskaloi txiki bat izango dugu, edo salto doble bat, luzea, edo antza horrekin, bai. Zeren hemen erabiltzaileak bere erantzunkizunean dago, hau da, berari gertatu edo zer gauza gertatu ezkero, bere erantzunkizuna da. Ez duzue hemen ez da inor kargo egiten, zuri deus gertatzen zaizuna, zuek egiten alduzuen gauza bakarra da, zuk erran duzun bezala, panel informatiboa jarri, eta horren arabera, bera erabiltzailea izan barra da, berak ikusi barra du, bere maila zein den, eta hori. Zuk parte hartu izan duzu olako enduroko lasterketatan, edo bizikletarekin konpetitu izan duzu? Bai, daramatzagu urte batzuk pixkat hori konpetizioan sartuta, eta bueno, hemen Euskal Herri zonaldetan bai daukagula lasterketa batzuk, eta bueno, bai, Basaburua, Arrasaten ere bai, Isaban, bueno, lasterketa berri batzuk sartu dira, eta bueno, hemendik ere bai, hiltzen gara, bai. Bueno, Julen, nik uste dut informazio pila bat eman diazu, ez dakit zerbait ere aipatu nahi baldin baduzu, guain solastuko dugu bukaeran, Irumugan non aurkitu dezakete sare sozialetan, web orrialderik badago, edo hemen Uitziko, edo Lekunberriko, edo inguruko turismo bulegotan informazioa bilatzen alko dute? Bai, berez hemen Lekunberrin badaukagu turismo bulegoko pixkat informazioa eta gero sare sozialetan Instagramen, Irumuga Bike Park, hortatik egongo gara, eta bai, gonbidatzen dizuet guztioi hona etortzea, eta bueno, jeitsiera ezberdinauek ezagutzera. Agitzongi, eskerrik asko, ikusten dut gainera faenan harrapatu zaitu dela, pentsatze dut entrenatzen hariko zaela, hasi nik ez dizut denbora gehiago galduko, kenduko, barkatu, eta utziko zaitu zure entrenamenduak bukatzen, hasi berriro eskerrik asko nerekin hemen elkartzeagatik, informazioa baliogarria, eta espero jendeari ezagutzen ez zuenez horrat iristea, eta bisitari gehiago eukitzea, eta azkenean zuen proiektu hau gerota zabaltzea,
eta gustokoa izatea denetzako, hasi que berriro eskerrik asko Julen, niri hau dena kontatzeatik. Zuei eta hurrengora arte. Hurrengo arte, aio. Aio. Bueno, egunon Maitena, egunon eskerrik asko nerekin hemen elkartzeagatikan. Kokatuko gara, berez, elkarrizketa hau kanpoan egin behar genuen. Momentu honetan, ez dakit Lekunberrin gauden, Larraunen gauden, hori zuk esplikatuko baituzu. Eguraldia txarra denez, hemen etorri gara guain Larraungo udaletxen, ez, gaude? Hori da, bai. Udaletxen gaude, Larraunen, Mugiroko lurraldean, Mugiro kontzejuko lurraldean dago, udaletxea, naiz eta itxurez Lekunberrin egon, jende asko kala pentsatzen du, baina Larraunen gaude bai. Eta hemen gaude, batez ere, gure xedea, Partzuergoko xedea Lekunberrin dago, plazaola geltokian, baina guen obrakin gaudenez, Larraunek utzi digu hemen egotea. Maitena, lehendabizi nahi ban baduzu, zure burua aurkeztu, hemen zer ikusia duzun edo zertan egoten zaren. Osondo. Bai, ni Maitena Ezkutari naiz, egon naiz aurretik urte asko, lanen plazaolan, kudeatzaile moduan, eta azkenek urtetan Nafar gobernuan, turismo, merkataritza eta konsumo zuzendaritzan, ez? Orduan, orain dela hilabetek gutxi, hasi naizela berrize plazaolan, eta, berrize hemengo martxa hartzen, naiz eta urte askotan egon, gauz berriek. Hori da, erran duzu ez, plazaola, ikusten duzunagatik, berez nik bizikleta eskutan izan marko nuke, baina erran dugun bezala eguraldia ez da egokia kanpoan egoteko, baina bai txirrindulariz jantzian nagola, ez? Ni hemen onat aietu naiz, Lekunberrira aietu naiz, hemen Nafarroako txokoak ezagutze nari naiz bizikleta gainean, bai bide berdeak, Euroveloari buruz, badakit hemen ere bai, gauden lekuan egontare, horrekin ere zerikusia duen leku batean gaudela, ez? Bai. Urte asko die, hasi ziela hemengo proiektuak txirrindulariarekin lotuta, eta gehien bat naturbidearekin, ez? Eta Eurovelo ere, hasi zan, lotura handie du plazaolarekin, eta baita ere bidasoarekin. Hori da. Eurovelo, berez, idea horrekin, oinarri horrekin hasi zan, ez? Nola lotu bi bide berde horiek. Hori da. Bale, Maitena, hemen Lekunberri inguruan badakizu, solastu dugu pixko bat, Euroveloa, plazaola, eta horretaz aparte, bertzelako bizikletarekin lotura duen zerbait ekitaldiren bat edo zerbaitera antolatzen da, horreri buruz badakizu zerbait ere? Bai, noski, plazaolak hori daukadala, azkenen, aitzaki bat ezagutzeko beste inguruko hainbat baliabide, ez? Eta horrekin lotuta bizikletaz beti afizio handia egon da, errepideko bizikletakin, noski, hemendik eta Araitz betelutik, Leitzaldetik, Goizueltaldetik, errepide horiek ederki geina ezagutzen dituzte, ez, txirrindularik, eta hortaz aparte gero, endurokin eta lotutako beste proiektu batzuk ere badie. Irumuga, adibidez, izan bezala egitasmo bat, hemen Lekunberrin sortu zana, Lekunberriko udalak esplikatu dezake Arkaitzekin uste dut egonen zaretela, eta esplikatuko dizute, ze hori, lagun batzuk hasi ziela egitasmo horrekin, eta oso proiektu interesgarri sortu da, Lekunberrin esaten dizut, baina Basaburuan ere, badago ere beste eremu bat. Eta horregatik esan nahi dizut, hor, profilak gero eta gehiago daudela, ez? Bizikletakin lotuta, baina diela modalidades berdinak eta horregatik ere
gero promozioa egiterakoan ere desberdina izan behar da helburue askotan, ez? Horrutza iristeko. Eta hontaz aparte badire gero eta gehiago ekitaldik, ez? Ekitaldi asko familiekin lotuta gehiago naturbidearen eguna maiatzan egiten dana, baina ja kirolarekin la peluso daukagu irutzunen ere, bakizu. Gero badie, hori Basaburuan egiten dutena ere, iraila aldean, diela gehiago endurokin lotuta, eta bueno, gero eta ekitaldi gehiago sortzen ari die eta arrakasta handiekin. Bueno, hori seinale ona bezala hartuko duzu, horrek ere mugimendua egingo du, eta ez erran dugun bezala hemengo eskualde honeri laguntza hori emateko eta ezagutzera egiteko nik uste ongi etorri izango dela. Maitena, nire partez, informazio pila eman didazu, onat etorri naiz, egiarran merezi izan du onat etortzea eman didazun informazioagatik, eta historia guztiare nire ustez oso aberasgarria da, eta erran dugun bezala etortzen diren familiak baitare txikiekin eta hori ikusten dute olako trenbidea edo ikusi dugu hemen Lekunberri nola dagoen zati bat eta geltokia eta horrek ere atzera egiten digu eta beraiek ere ikusten dute eta nire hori iruditzen zait bastante aberasgarria dela, aparte, kirolaz aparte, ere bai ikusten dute historia nola izan zen, ez? Ez dakit, zerbait ere gehiago aipatu nahiko zenuke, igual antzi zaizu edo aldarrikapen bat egin nahiko zenuke, edo zerbait ere nahi baldin baduzu aipatu, guain momentua. Ez, gonbidatzea jendeari, guaindik ere uste dut toki asko ez ditugula ezagutzen gure lurraldean, eta hori da, besterik gabe aprobetxatu dezaket hortarako, ez, komeni zaigula kanpora ateratzea, kanpoko gauzak ikustea, oso aberatsa dalako, dudik gabe, baina askotan hori ez, bertan dazkagun gauz horiek ere aukera daukagula, eta horrek ematen duen nolabait aberastasuna ondoko zerbitzuei, merkataritzari eta batez ere ekonomiari ez. Eskertze dizut pila bat, berriro, ni oain ateriko naiz kanpora, eguraldeak laguntzen bain badu hobekio pasatuko dut, eta ikusiko dut hemen zer eskaintzen dian, eta bertzerik gabe, eskerrik asko berriro nirekin elkartzagatik, eta noizbaite ikusten balen badizuten ben barna, edo de berdetik edo lokesea, arrango dizut, dena agitz ongi pasatu dela, eta jazta. Primeran, Eskerrik asko. mila esker zuri. Venga, beste bat arte. Bueno, ikusten duzuenagatikan, hemen hasi dugu elkarrizketa, edo hasi naiz hemen zuei aurkezpena egiten, eta leku berdinan bukatzen dugu, zeren ikusi duzuen bezala, Julenekin egon gara, Julenek esplikatu digu hau nola sortu zen, nola mantentzen duten, zer den, eta bertzerik gabe, espero dut, erran dugun bezala, web orrialdea hemen inguruko eskualdean dauden turismo bulegotan eta sare sozialetan arrautzen alduzue informazio hau, orduan ez galdu denbora, udaran etortzen altzarete hau ikustera zer moduzkoa den. Así que bertzerik gabe, eskerrik asko horregoteagatikan, eskerrik asko bidelagun izateagatikan bertze behin, eta horrengun ikusiko dugu elkar. Hala, gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.